Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur patata erregosiak haragiekin prestatu behar dugu, prezizki xerrakin, eta japoniar platera dugu hau, baina gure gana ekarri dugu eta hortarako erran dugun bezala xerrak edo filetiak erabiliko dugu. Hazienda batez ere behi hazienda baserriaren aberastasunaren sinbolo gisa hartzen zen. Prestatu behar dugun tekoan patata erregosia haragiekin. Hortarako erabili behar dugu xerrak edo filetiak eta eskatu diogu haragetegian moztia fin-finak. Izaten alda, filetiak, xerrak edo zein de primera, de segunda, morzillokoak, xerrak. Gero, erabili behar dugu tipula bat, 2 patata, azenarioa, 3 kollara azukre, 4 kollara ginebra, 5 kollara da ardo xurie, gatza, piper beltza eta ura. Orduen, hasiko gara, tira fin-finak egiten gure fileteari. Tipula ere moztuko dugu fin-fina eta patata ere bai. Aratxekiak hainbat mineral ematen dizkigu, hoien artean hemoburdina. Hemoburdinak gorputzak haize asimilatzen du. Platera hau agudo egiten da, prestatzen da, eta erresa da. Fin-fina saiatu egiten. Listo. Eta zenarioa, hau zati lodietan. Patata ere juliana moztuko dugu. Eta gero dena nola, eman behar dugu, frijitu behar dugu pixka bat eta gero 5 minutuko eltze agudo batean egin behar dugun dena frijituko dugu hor berean, eltzean.
eta zartagin batean batuko dugu dena frijitzen. Eltzea berabiliko dugu, olio pixka bat botatzen dugu. Eta hemen erran bezala frijituko dugu tipule, azenario, haragia eta patata. Lotzekin pixka bat. Bueno, barazkia botatzen dugu, tipule, azenario, patata. Sua indarra hartu dezala, barazki, tipula, patata eta azenaria bota dugu eta haragia ere bai. Orduen, 3 minutotan frijitzen dugu pixka bat. Sua nahiko bizian eta gatza eta piper beltza pixka bat botako dugu. Hau izango da beste manera bat xerra jateko. Ohituta gaude beti patatekin eta hau beste modu batera prestatu behar dugu. Pixka bat frijitzen denean, gehitu behar diogu ginebra, azukrea, ardo txuria, eta baita ere, leheno atzendu zaitertera, soja ere bai, 5 koilara soja salsa ere bai. Bueno, gehitzen du garranez bezala. 3 koilara da azukre, 5 koilara da ardo txurie, 4 koilara da ginebra, bat, 2, 3, 4 eta 5, soja salsa, eta alkohola ebaporatzekin pixka bat botako diogu ura, eta gero 5 minuto izango dugu eltze hontan etxita eta ja prest izango dugu. Bueno, dagoeneko ja prest izango da, ura gehitzen diogu. Eta etxiko dugu. Horrela. Eta 5 minuto edukiko dugu egosten. Ikusten duzuen bezala, halako itxura dugu gure xerra, azenario eta patata. Nabari diren julian eta mozuta, eta ikusten duzuen bezala horrela gelditzen da. Baltzenekien baztanen hiltzen diren aretxeek 200 eta 350 kilo inguruko pisua dutela?
Patata erregozia haragiarekin osagaiak. 400 gramo aretxeki xerra meme, 2 patata xuritu, tipula bat, azenario xuritu bat, kollarakada azukre 3, 4 kollarakada ginebra, 5 kollarakada ardo xuri, 5 kollarakada soja salsa, 100 mililitro ur, olioa gatza. Hemen duzue patata erregozia haragiekin. Platera erreza, zaporetsua eta xerrak jateko beste modu bat.